Behar bada zeru urdinean ilargi bete gorritua agerizelako iluna barrartan. Behar bada Carmenek maestra lanera berriz itzultzea eskatu eta emazteari betiko ezezkoa eman ziotelako. Behar bada arrain garraioaren negozio txiki arkede porrot egin zuelako. Eta porrotaren ondorioz Josu eta Ion semeekin azerraldia izan zuelako. Eta bibiek Venezuelara joatea erabaki zutelako. Edo behar bada Carmele alaba alargun geratu zelako eta hau ere neben bideari jarraiki Caracas aldera abiatu zelako Marquez de Comillas ontzi madarikatu hartan. Behar bada Txomin Zuia egoera tamalgarri batean hil zitzaiolako eta harien eriotzaren urte berean azizelako lendakariaren ametsaren gainbehera, nazio batuek Franco birgaitu eta Madrilera itzultzen azizirelako mendebaldeko herrialdetako enbasadoreak. Behar bada Lekerika lagun zaharra Washingtonen enbasadori izanik 72,5 milioi dolarko kreditua erdietsi zuelako Espainiako erregimenarentzat. Behar bada gogeitua zegoelako eguna joan eta eguna etorri ontzielako arlanpan jontxu vaporea usteltzen ikusteaz sekula itxasoratzeko aukerari gabe barku humildua. Edo behar bada zergatik ez Anita alaba nagusia Mexikora ezkondu zelako berandu eta gaizki ezkondu eta etzuelako senarrarekin zoriontsu ikusten astero igortzen zizkion kartetan idazten zionaren arabera. Edo behar bada umeek ibaian bainatzea debekatuta zutelako eta aurrak igerian zeuden bitartean molian uzten zituzten arropak aguazile guretara berariaz botatzen zituztelako arropa guztiarekin zebilenari izuna jartzeko. Edo behar bada dena debekatuta zegoelako urte haietan den dena behar bada horrexegatik hartu zuen erabakia Francisco Urrestik. Herri osoa, hau bete hortz utziko zuen erabakia.